Hola baldin bakagu eta ez badiogu arnasbidea irekitzen, berdin du haizea sartu, airea sartu edo ez, zetzai sartuko biriketa. Vale? Orduan zein behar duguna da, lehen azpegatu zean maniobra berdina, frente-mentoia. Guak frentean, beste amentoian, eta atzaka bota. Vale, eta hola gaudela, haizia bota. Vale? Begarritu da. Bueno, hoi alkohola da, geho probatzen zueneako, maskena higiene pixkat, jakin dut zuen. Igual alkohol zaborre pixkat izango zuen, pero bueno. Gabitu Hobeto. Bai, hobeto. Pasa baino. Bueno, maniobra berdina da panpinan, esku bat hemen, bestea hemen, eta atzaka bota. Eta ikusteko, beti honea begira, eta, bueno, 10 segundo. Hau ez du... bueno, esperate, rekolado. Bai, hori da, esplikatzen behar da haizia bota. Bai, haizia bota, bueno, berdina. Beti begiratu toraxa altxatutea da, bale? Ze bestela ez du zertako balio, ze igual gu nola esan dezakegu pertsona lurren aurkitu dugu, ez dugu zertaz ezagutzen, aste hola ite, saiatzea haizia botatzen, ondo gina guztia, eta ez zaio haizia sartzen. Zeba, pues igual zerbait barrondaka eta ez du zertako balio haizia sartzea. Bai, eta haizia botatzeko ere... Frente-mentoiak inite dugu, bale? Guztia egin da. Haizia botatzeko... guk hemen botatzen badegu, sudurra tapatu behar dugu, bestela botako dugu hemen eta hemendik aterako da. Eta ahoa tapatu behar du beste ahoa guztia, osea... Gure ahoakin bere toki guztia ezin dugu utzi, haizea ateratzea ze aldik eta toki erraxenetik aterako da. Bai, bestela, hola egiten badugu, pues... Ez badugu guztia saiatzen, haizea nahiz eta gu sartu, ez da barroa sartuko, atea ingo da. Bale, eta ez du zertako balioko. Mateo super komplikatua, erraxea da, benetan, Ahi hola gauza egiten, gauza batzu kontuan harturik oso erraxea da. Maniobra, sudurra itxi eta airea bota. Eta ikuste zute hau egoko dela.